Bueno, ni pentsan dute, neure ustez, euskeriek geuri dalez, da geure bizimodue, geure hizkuntza da nik ez dakot beste normal, geure txako euskeri dalez, geure bizimodue, geure umikaz, geure biharra, geure dana. Bueno, guk beti intzulako netzien euskeraz berba, nire mata itxe euskaldunek, ez da bizakin egizateko apena zer delaz berbetan, orduen beti intzu euskeraz etzien, dala ditzen du gaur ikase bai euskeraz, da bueno, estudiz eta estu egin euskeraz, bai berba, etzien, da umikaz da familizen beti euskeraz. Da, bueno, pentsatzen dut, importanti dela, bermiotarrez, además, bai, bueno, geure eskuntzi da, geure erie, da portoko maneri itxeko euskeraz berba, da, bueno, horrek etxikitzen du euskeraz, dolan segiten du euskeraz, dumiekaz, da dana. Hizkuntza geuri dalez, eta gauze garrantzitsu dalez, nire txako bintxet, bueno, pentsen dute gauze politxe dela, segitie, etxin be euskaraz itzen du umikaz, nire Andrek esan den moduen, da, zimaz, ez dago besterik, oso simplea eta baliozue.